Gure helburua bete dugu. Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi ditu eta bere hautagaia Izaskun Bilbao Barandika datozen 5 urteetan euskaldunen interesak defendatuko ditu Bruselasen. Lehenik eta behin 2 gogoetak egin nahi ditut. Lehena, hauteskunde jardunaldi honen normaltasun eta gertakari larrien gabezia azpimarratu. Eta bigarrena, jardunaldi honetan bozkatu duten gizon eta emakumei euskaldun guztiei gure esker ona adierazi nahi diegu. Guzti hau esan da, ohore bat da aho batez esan ahal izatea Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskadin hauteskundeak irabazi dituela. Hauteskunde hauetarako genituen helburuak beraz bete egin ditugu. Lehena eta garrantzitsuena, Izaskun Bilbao Barandikak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Bruselan jarraituko dute euskal interesak defendatzen datorren 5 urteetan. Euskaldunok berezko ahotsa izaten jarraituko dugu Europan. Euskaldunok, Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskunde kanpaina honetan defendatu duen Europa berria hurbila eta solidarioa eraikitzen jarraituko du. Eta guretzat oso baikorra den mezu bat ere helarazi nahi dizuet. Emaitza hauek Eusko Alderdi Jeltzalea Euskadiko lehen indar politikoa izaten jarraitzen duela konfirmatzen dute. Euskal Autonomi elkargoan irabazi dugu eta 7 lurraldeen baturan ere gu gara nagusi.